Eusko Jaurlaritza eta Lekitxoko udalak babes ofizialeko 60 etxebizitza eraikitzea adostu dabe. Lekitxoko Gaztiari zuzendutako etxebizitzen alokairurako dirulaguntzak eskatzeko epia azaruen 25an amaitzen da. Azaruen 18tik abenduen bira Euskaraldiza egitasmoen edizio barriz eukiko dugu. Antzerkizak, hitzaldizak eta kontzertuak eukiko dugu segunotan. Negua heldu eta bizar giro desatzegina zaparrada trumoitzuakin. Eusko Jaurlaritzak eta Lekitxoko udalak hitzarmen bat sinatu dabe geure herrian babes ofizialeko 60 etxebizitza eraikitzeko. Zehazki, Karabia telefonikako eraikinien atzeko aldian eraikiko dira, San Antolin auzuen onduan. Etxebizitza honek alokairuan eskainiko dira eta ezaugarri zehatz batzuk beteten dabezen pertsonari bideratuta egongo dira. Hitzarmenen sinaduria eremu hirigintza aldetik antolatzeko plan berezizen barnean kokatzen da. Hori aurrera eruteko, udalak plan berezizen dokumentua idazteko lizitazioa ataratia onartu dau. 18 eta 35 urte bitxarteko gazte lekitxarrak euren etxe bizitzetako alokairua ordaintzeko laguntzia lortu halko dabe azaruen 25 arte. Lekitxoko udalak eskaintzen daben diru laguntza honek etxien alokairuen errestasunak ipintzeko helburua dauko. Hilabeteko 100 euro eskuratu halko dira eta 12 hilabeteko iraupena eukiko dau diru laguntziak. Hau da, 2022ko urtarrilen batetik aurrera ordaindutako alokairuen errentia izango da kontuan. Gainera, Jaurlaritzak eskaintzen daben gaztelagun moduko beste laguntzakin bateragarria da. Interesa daukenak eskariza aurkeztu biharko dabe 2022ko azaruen 25 bitxartian udaleko bulego orokorretan. Informazioa eta oinarrizak lekeitio.eus orrialdian topa aldozuez. Euskeriari bultzadia emoteko egitasmoa ingo dau Euskaraldizak, Euskara ulertzen dabenen arteko hizkuntza ohiturak aldatu eta euskerien erabilera intxartzeko helburuagaz. Aurtengo Euskaraldiza azaruen 18tik abenduen bira bitxartian izango da. Bizar bertan hasiko dan ariketa honen bidez, aho bizi edo belarri prest moduan parte hartzeko aukeria eukiko dugu, euskaraz berbaen edo entzuteko rola hartuta. Lortu zeure txapia kulturetxian. Gainera, Kitxo Merkatari elkarteko dendak be Euskaraldizan parte hartuko dabe joko bat proposatuta. Hurbildu zaitxe zeuren dendetara eta ezagutu gehiago. Hitzez ekiteko garaiza da. Animatu eta eitzu euskaraz gehiago gaz eta gehiagotan. Hurrengo egunetan ziar, hainbat ekintza eukiko doguz Lekitxon. Bizar bertan, azaruak 18, Nire zigilua izeneko antzerkizak homofobizen beste historizo bat kontatuko gaitxo. Ikuskizuna, barizakuan, arratzaldeko 7 ikusgarri zine aretuan. Sarreria bertan lortu halko da doainik. Zapatuan, eguerdiko 12etan, Sonia González eta Inigo Aranbarriren solasaldiza eukiko dugu kulturetxian, gogoetarako literatura izenpian. 12 Lekitxoko musika bandiak Santa Cecilia kontzertua eskainiko dau Nautika aurrian. Eguenian, azaruak 23, Lekitxo lagunkoiak antolatuko daben askan hitzaldiza eukiko dugu Azkue aretuan. Caritas Bizkaiako Pili Castrok harremanak eta bakardadea izeneko hitzaldiza aurkeztuko dau. Dímelo con el corazón en la mano, ¿por qué no firmas? Zinema, asbestas.
Antoine eta Olga bikote frantziarra da, Galizia barnealdeko herriska batean aspalditik bizi dena. Bizimodu lasaia dutean, baina bertakoekin duten bizikidetza ez da nahiko luketen bezain idilikoa. Auzotarrekin, anta anaiekin izandako gatazka baten ondorioz, tentsioa hasi egingo da herriskan, itzulerarik gabeko puntu batera iritsi arte. Frontes! Eguraldia. Gaur, goizian, oroar eguraldi lasaiza eduki dugu. Arratzaldian, haiziak ipar-mendebaldera indau eta zaparradak sartu zakuz. Itxasuan 4 metro inguruko olatuak eduki doguz egun osoan ziar. Bizar, giro desatzeginak jarraipen eukiko dau. Goizian goizetik egingo dau euriza eta egunen bigarren zatizan zaparrada trumoitzuak botaleikez. Mendebaldeko haiziak gogortzoko dau eta temperaturak asko bajatuko dira. Zapatuan, goizian, giro bustizak jarraipena eukiko dau. Arratzalde gabapartian atertzera eingo dau eta odeitzia txikitsuz jungo da. Temperatura maksimuak hotzak izango dira. Domekan, haizia barriz ipar-mendebaldera aldatuko da eta zakar joko dau. Itxasotik odeitzia ekarriko gaitxu eta giro bustiza espero da. Hurrengo asterako giro desatzeginak jarraipena eukiko dau. Adi, itxasuan martitzenerako modelo meteorologikuak itxas denboralde oso gogorra sartuko jakula iragartzen dabe eta 6 metrotik gorako olatuak eukiko doguz eta gainera marea bizizak eukiko doguz, beraz, adi egon biharko gara datozen egunetako eguraldi iragarpenari. Beste barik, alda neurri jan asteburuaz gozatu eta hurrengo aster arte.